Kaixo David Meka naiz, agur bero bat Anboatoren txat. Denok dakigu, jakin ere, lan luzea eta gogorra jarri behar izan dugula, aspaldidanik edukitako ideia hura egia, eta hain egia borobila eta ederra manera, bihurtu arte. Hainbat eta hainbat egun, aste, hilabete eman ditugu lan teknikoetan, obretan, baita erekin honetan, Durangori eskainiko diogun zerbitzua, biziak izango diren esperientziak, makinak, ikastaroak eta bat luzea prestatzen ere. Ez da lan makala izan, ikusten duzuen ez. Ez da laburra ere. Durangarrok, pazientzia handiz pasa izan dugu obra orok dakarrena. Eta ilusioz eta itxaropenez jaso ditugu igerilekuetako instalazio berriak. Gure uria, tamainaz eta bestaldeko kuruz, benetako diria izan arren, oraindik ere zeniden hortasuna gordeta eta barne-barnean dauka. Eta ezaugarri horri ezker, familia drakta randionek bere gain hartu du, erantzukizun eta ardura osoz, noski, mota honetako zerbitzu punta-puntakoa abian jarri eta herritarrei eskaintzeak dakarren esfortzu izugarri. Heldu da jada, hori guztia eskartzeko eguna. Eta Durangok jarri dituen baliabide zein itxaropenak asebetetzeko unea. Ona hemen, Durangarrok merezi ditugun igerilekuak. Euskal Herrian egun sortu diren igerilekurik modernoena. Durangori egokituriko eraikin paregabea.